Asteak eta egunak daramatzagu emakume langile hauen lan osasun eskubideak defendatzen eta aldarrikatzen. Kasu askotan ikusten ari gara lan ikuskaritzaren bidea agortuta dagoela jadanik. Beraz, beste bideak arakatzea besterik ez zaigu gelditzen. Horregatik eta instituzio publiko eta patronalek ardura zuzena daukatelako jendartea zaintzen duten langileen eskubideak bermatzeko, LAB sindikatuak bide penala irekitzea erabaki du. Langile hauek babesteko bide penala irekitzea erabaki dugu. Horretarako, ematen ari diren arrisku egoera guzti horien berri fiskaltzari ematea erabaki dugu. Horrekin batera, zentro, jarraian zehaztuko ditudan ekinbideak aurrera eramaten hasiko gara. Ertzaintzari deitu, atestatua egin dezan, dagokion instituzioari idatziz egoeraren salaketa egingo diogu. Osasun saila da gaur egun espazio eremu soziokomunitarioan eta aginte nagusia, azkeneko dekretuen ondorioz. Beraz, osasun sailari egoera guzti honen berri idatziz ere emango diogu, eta azkenik, tokian toki egoera guzti hauen berri fiskaltzari emango diogu, fiskaltzari instrukzioa edo abiatu dezan eskatuz.